Kaixo lagunak, zer moduz zarete? Ongi, denboraldiko partida garrantzitsuena iritsi da, buruz-buruko finala Nafarroaren izango da gainera, Nafarroan lehenengo aldiz, eta bi pilotari Nafar izango ditugu aurrez aurre, Joseba Ezkurdia eta Unai Laso. Zuekin finala nola ikusten dudan komentatu nahi dut, eta ongi baderitzozue, eta nahi baduzue noski, utzi zuen komentarioak bideoaren azpian. Pilotalekuari dagokionez, pilotaleku zoragarria da pilota ikusteko, jendea oso hurbil dago, pilotariak hori sentitu eta gustoko du, normalean jokoa hobetzen da, giroa nahiko beroa denean, eta laxe izango da igandeko partidan Nafarroarenan. Pilotalekuaren ezaugarri teknikoei dagokionez, pilotariek ja aste honetan zehar aipatu dute. Ezker hormak pilotari heldu egiten dio, baina horrek lauterdikoan du garrantzi gehiago buruz-burukoan baino. Aldiz, frontixa nahiko bizia du, eta badakigu lurra ere bai, nahiko exigentea dela, pilota betik ibiltzen da. Horrek zer utziko dugu? Seguraski joko azkarra ikusiko dugula, bi pilotariek bereziki hasieran saiatuko direlako nire ustez joko nahiko erasokorra egiten, eta biak airez jokatuko dute asko. Badakigu azkeneko urtetan ja buruz-burukoan aireko jokoa dela aire joko garrantzitsuena, baina egia dare bai, horren bi pilotari erasokor eta aire zain ongi moldatzen diren bi piloten arteko partida batean, gainera pilotaleku azkarra denean, orduan are joko azkarragoa ikusiko dugu. Biak arriskoak hartuko dituzte, zalantzarik ez dut. Eta pilotei dagokionez, aldiz, Unai Lasok bi pilota nahiko bizi, edo oso bizi, hautatu ditu, bere jokoari ongi etortzen zaizkiolako, Ezkurdia frontixetik urrun mantendu nahiko du, noski, bere bolea zein den ikusita, Unai Lasok zulua ireki nahiko du, eta aldiz Joseba Ezkurdiak bi pilota oso desberdin aukeratu ditu. Bata nahiko bizia ere bai, Unai Lasoren antzekoak, eta bestea frontixean gehiago gelditzen dena. Horrek taktikoki aldaketaren bat egiteko aukera emango dio. Berezik isake errematean eta partida beste modu batera jokatu behar bada, pilota horrekin egiten saiatuko da. Bi pilotariek txapelketan ibilbide nahiko antzekoa izan dute. Hau da, biek atsedenaldirako denbora izan dute, hau da, fresko iristen dira final honetara, konfiantzaz iristen dira ere bai, biek bi exhibizio handi egin dituztelako, biak jakaren kontra izan dira, eta biak gainera bere masamortu personaletik pasa izan direlako. Unai Laso hori, Altunaren aurkako finalerdian tokatu zitzaion. Aurrera atera zuen partida asko sufrituta gero, 17 eta 13, okerrez banago, zijoazen markagailuan, sentsazioak nahiko txarrak dira, gainera Jokin Altunaren aurka, aurretik finalak Jokin Altunak irabazi ziziola gogoratu behar dugu, eta modu praktiko batean, pixkat dizdiratxu jokatu gabe, esan genezake, aurreratu atera zuen partida garrantzitsu hori. Horrek konfiantza ikaragarri ematen du. Eta zerbait antzekoa, edo berdina, gertatu zitzaion Joseba Ezkurdiari final ordenetako ligaskaren lehenengo jardunaldian Zabaletaren aurkako partidan. Labriten 22 eta 21 irabazi zuen, ongi jokatu gabe, baina bai asko sufrituta. Orduan, bi pilotari erasokor ikusiko ditugu, bi pilotari handi, eta gako askoren artean, niretzako gako garrantzitsuena burua, psikologia, mentalidadea izango da. Zergatik, batetik partia oso bero izango delako, Nafarroan delako, biak Nafarrak direlako, eta biei falta zaielako txapeldun preziatu hau, edo txapela preziatu hori, buruz-burukoa. Izarra hundienen artean egoteko buruz-burukoa irabazi behar da. Eta bai Lasok, jada aipatu du txapela hori nahi duela, bere modalitatea dela gainera, eta behar duela, naiz eta denboraldi zoragarri bat egin, eta denon ahotan egon, eta denok zalantzan ez jarri noizbait txapelak lortuko dituela, berak txapela nahi du, ja pixkat lasaitzeko. Ikusiko dugu, egoera horrek partida berdindua badoa, edo Ezkurdiaren alde, kalte egingo dion ala ez. Niretzako presio bat eransten dio egun hauetan, baina Unai Laso badakigu presiopean ere jokatzen badakiela, eta batzutan presioak hobeto jokatzera bideratzen duela. Eta aldiz Joseba Ezkurdiak, bera adierazpenetan, aipatu du, bere mentalidadea asko aldatu dela. Erronka handia gustatzen zaizkiola, disfrutatzeko dagoela, eta ez duela
txapela honen beharrik. Irabazi nahi duela, baina presiorik gabe. Orduan erlaxatuago iritsiko da final honetara. Hala ere, gauzak oso berdinduta izango direla iruditzen zait, naiz eta apostuetan segurazki Unai Laso izango den pixkat favoritoago, baina niretzako 50-50ean egongo da finala. Antxe izanen gara zuekin batera disfrutatzeko, gozatzeko eta hango kontakizuna egiteko, eta datorren astean finalaren inguruan gertatu den guztia komentatuko dugu hemen berriro. Ordura arte!